Argiak piztuta topatzen ditut, kalera irteten aizen orduan, iluntzean norpisten ote ditu, argi horiek eskutuan. Atzo itzaltzen ikusi nituen, goizean laneraz nindoala, gaua erretiratzen hasia zen, eguzkia argitzen zela, argiak ona dira, jakin nahi nuke, nola jakin nahi nuke, nok zer isten dituen, jakin nahi nuke. Nola pizten diren, jakin nahi nuke. Nola pizten diren. Ametsak pizteko eta esperantzak ilunaldietarako argiak bata bestearen begietan ere desioak ikusteko argiak jakin nahi nuke. Argiak pizten, jakin nahi nuke. Gogoak eren hietako argian zeran piztu daitezen gure gauetan. Eskerrik asko! Beste bat arte!